compromiso contra la pobreza exige también el fortalecimiento de modelos económicos solidarios. Azkeneko bi legealdiak oso interesgarriak izan dira, baita elkarrizketa asko izan ditugu bai partidu politikoekin, bai gobernuan dauden pertsonekin, eta oso garrantzitsua izan da, baina bueno, legegintza zailak izan dira, pandemia izan dugu erdian, eta ezin dugu orain azkeneko txanpa honetan besoak jeitsi, ez? Beraz, jarraitu behar dugu borroka horten, eta oso garrantzitsua izango dira, horrengo laurteak egoera latza daukagulako orain. Gu beti ambiziozioa gara eta beti eskatzen dugu hori, ez? Pertsonak erdiegunean jartzea eta bueno, guztion erresponsabilitatea da pertsona horien onura bermatzea, ez? Orduan, eskatzen dugu eta jarraituko dugu eskatzen behin eta berriz, pertsona horien onurak hori erdian egotea eta haientzako politika beti egitea, ez? Politika aktiboak pertsona horieko beto egoteko eta baita aurrekontuetan pertsona horiek erdigunean jartzea eta kontutan izatea, ez?